Gure herriko alkateak datu bat emango eta ez dakit ura oso zuzena ote den. Eta zein datu eman du gure alkateak eta laizter argituko dizuet zalantza hori. Oraingoz, jo dezagun beste puntu batzuk azpimarratzera edo adieraztera. Esate baterako, hitzan egin berri dioten elkarrizketan, liskarrik gabeko agintea nahi duela esan du bera ekarria, hori izango omen da Lazkaoko alkatetzara, Lazkaoko udalera ekarriko duena. Orain arteko alkateak ez ditu leku ederrean uzten, haiek nunbait liskarbila ibiliko balira bezala edo, baina jo dezagun bere borondatea eta asmoa ona dela, orduan gomendiotxo bat emango genioke. Zuk pertsona batekin edo talde batekin liskarrik nahi ez baduzu, tarteka ari ere amore eman behar diozu eta leku pixka bat egin behar diozu zure ondoan. Eta ez da hori Lazkaoko EH Bilduk daukan irudipena. Bestetik, herriko sarrerari buruz, herriko sarrera ederrau, ondoan Lazkaoko eliza duelarik eta, ez zaie gustatzen nonbait, izan ere, 500.000 euro gastatzeko asmoa du Lazkaoko udalak sarrera hau konpontzen. Beste inun beharrik ez palego, hor nonbait, edo horrek ez dakizte mesedekarriko baligu, hor nonbait, baina ez iruditzen guri 500.000 euro hor gastatuta halako hobekuntzarik egingo dionik Lazkaoko herriari. Asko zer hobe genuke, diru hori beste behar batzuetan gastatuko bagenu. Hau, gure ustez, PNV-ren eredu ekonomikoa, izan ere azpimarratzen baitu jarduera ekonomikoa indartzea dela Lazkaorako helburu sozialak eta lortzeko bidea edo Lazkao kohesionatu bat izateko modua eta guk berriz uste dugu ereduan talka egiten dugula beraiekin. Izan ere, hauen ereduak enpresak sustatu nahi dituzte, zenbat eta enpresa handiagoak hobe, enpresa horiek lana sortuko dutelakoan eta lan horrek ongizate ekarriko digulakoan. Gurean, alderantzizko eredua da. Gurean, nahiago genuke guk erosa ahalmenean inbertituko balitz diru hori, 500.000 horiek esate baterako, erosalmenean edo Lazkaotaren ongizatean zuzenean, izan ere handiak dira oraindik ere desberdintasunak, eta horietan inbertituko balitz horrek kontsumo handitzekarriko luke eta ekonomiaren jarduera animatzea ere, berak ekonomia suspertzea ere berak ekarriko luke. Eta ekonomia susperketa hori gainera izango litzateke gure ustez Lazkaok behar duen neurriko ekonomia. Hain zuzen ere, merkataritza txikia, ostalaritza eta abar suspertuko lituzke herritarrok erosa ahalmen handiagoa izateak. Eta Mercadona gaia, ezin aipatu gabe utzi Mercadona gaia, eta Mercadona gaian eskerrik asko esan nahi dugu alkateari, eskerrik asko behar dena egin duelako. Alegia, oraingoz, eraisteko baimenik emanez eta jarduerarako baimenik ere emanez Mercadonari baldintzak betetzen ez dituelako. Eta zorionak Lazkaoko herriari, bereziki merkatariei egin duten ahaleginagatik Mercadona bezalako proiektu erraldoi bat gelditzeko. Ez da kontua Mercadona gelditzea, ez da marka kontua hau, baizik eta eredu kontua da. Guk ez dugu sinesten horrelako merkataritza gune saltoki handiak dituen ekonomia eredu batean. Askoz ere bideragarriago iruditzen zaigu ekonomia hori merkataritza txikian, enpresa txikietan eta oinarritua egotea. Ta argi dezadan misterioa, zertzen bada alkateak erabili duen datua eta zuzena ez otezen zalantza egiten duena, alkateak esan du 1989tik gutxi gora bera, azken 20 urte hauetan esan du eta Lazkao 1500 biztanlean handitu dela. Eta hori gure kalkuluen arabera ez da horrela. Beroaren akenduta ere handia litzateke benetakoaren eta datu horren artean. Izan ere gure kalkuluen arabera ez 1500 alkateak dioen bezala, baizik eta 750 inguru dira Lazkaon gehitu diren biztanleak azken 20 urte hauetan. Edo zeinetara ere, uzezagun hori anekdota hutsean, berriro, beste behin, aprobetxatuko dugu aukera, alkateari eta bere talde politikoari esateko gu lanerako gaudela, Lazkaoko udalaren eta Lazkao herriaren alde lan egiteko gaudela, beraz gurekin nahi dutenean, ateak irekita dauzkagula eta adostu ditzakegula proiektuak eta planak. Eskerrik asko!